Orain ere, azken urteetan ikusten ari gara, ikasle gehienak D ereduan matrikulatuta egon arren, euskarazko gaitasuna bera datorrela, DBH bukatutakoan ikasleen erdi baino gehiagok ez daukate euskarazko maila duin bat, eta horri euskarazko ikastorduak kentzen badizkiogu, ez da ingeniero izan behar, ulertzeko, horrek kalte egingo digula. Euskarazko gaitasuna areago kaskartuko dela. Gero, ez dauka zentzunik, adibidez, gaztelerazko ikastorduak gehitzearenak, ez bada dominazioan sakontzeko. Danok dakigu, gazteleraz oso ondo eta oso adin txikietatik, baita herririk euskaldunenetan ere. Eta bestalde, demostratu da, ingelesezko ikastorduak gehitzeak berez ez duela eragiten ingelesezko gaitasuna handiago bat ikasleen artean. Hori ikusten ari gara Nafarroan, pai ereduarekin, eta Madrilen bertan ere. Madrilen eurokortu zuten eredu elebidun bat, ingelesa eta gaztelera, eta sekulako erantzuna izaten ari dena, gurasoen aldetik eta irakasleen aldetik, esanez, erretira ezaten, beraz, nire ustez, horrek arazoak baino ez ditu ekarriko, hori da, Isabel Zelak proposatzen zuen hiru eredunaren edapena, eta ez hori bakarrik, gainera, hezkuntza lege proiektuan proposatzen dena da, ingelesa gutxienez. Beste, bigarren hizkuntza bati ere atea irekitzen zaio. Nire ustez, zulora horrela ez dauka atarramendu honik horrek.